Baten eskatuberri zut, denpora barik nagoelakoana, Plotina nazioarteko proiektua zer dan, edo jarrak partartzen duelako betan? Bai, eta Mondragon Unibertsitateak ere, bai. Orduan, aipatu dugu azte honetan, egongo dira horrelako jardunaldia, lehenengo hurbilketa baterako, baina egia da lanketa handia egiten nahi direla, eta sakonekoa, erakunde eta zentro asko eta asko, eta adibidez hau, bada adibide bat. Europa mailako proiektu bada, parte hartzen dute, zei unibertsitate ikerketa zentro eta badaude Portugalgoak, Britania Hundia eta Eslovenia eta beste herrialde batzutakoak Euskal Herritik dago Mondragon Unibertsitatea eta Elhuyarrek egiten du. Genero aholkularitza lana batetik eta komunikazio lanak ere bai. Eta hauen helburua da, aurrena diagnostiko bat egitea zentro bakoitzean zein dan egoera emakume zintzelariena. Diagnostikoa egin ondoren, planifikatu, berdintasun plan bat, aintzat hartuko dituna arlo guztiak eta hori ezarri. Justu guain aidea horretan, plan horiek ezartzen, emaitzak ikusten eta horren ondoren egingo dute. Praktika honen edo funtzionatzen duten kasu horien aukeraketa bat eta horiek proposamena da, aplikatu daitezela zentro guztitan, ez? Ozenten desgarria, protokolo bat. Esaten zabiltzen abaniko zuek utxe egiten duelako, kasunetan bebai. Zexu jazarpena nola ez dineon. Edo, autoak eta prozesu batian, estereotipok ez ezaten eraginik izan. Horrelako gauzak, Mondragon Unibertsitatean bertan landu dituzte. Egingo dugu honen jarraipena, ozenten desgarria dalako, gaur titularrerekin geratu arren. Lau urteko proiektu bada eta erdibidean daude, orduan, bai. Ba, eguntxo baten honi buruz itzegin beharko dugu, Ana Galarraga.